Hemen gauzen, ni nazeneko Fuentes, Urdaibai Motoresport elkarteko zuzendari ze, eta nire ondo negotez Anton Gurrutxaga, Euskal Automobilismo Federazioko presidentie, Txus Jaio, danan etxik ezagune, eta hemen dago bai alainik eta gonduko dozu apropete informatikeraz da gure elkarteko idazkari zegoen. Normalien eskerrak emotie azkenerako izten badan be, duke hortik gure dugu hasi gure aurkezpena, zer eta zuetako asko balik, hau ez eitxie, esalako posible izango. Aldez horretik gure dugu eskertu Garikoitz, Itxasmendi Ardotegiko zuzendaria dena, pentsa dugu leku aproposen izango zala gure lehenengo ralize aurkezteko. Duen eskerrik asko Garikoitzen lehenengo eta behin eta txaloko denen txaloko. Beste alde batetik, zueri danari bebai hemen zauzin hori gure dutxugu eskerrak emon, hasieratik gure proiektuaren parte izan zaretelako eta laguntzeko prest zuendatu zaretelako. Eskerrik asko torri zareten, udaletxe zorinetako alkate eta zinegozieri, Gernika, Arratzu, Mendata, Herrigoitzi, Arti eta Musikiko udaletako again zuzen ere. Abesle nagusiri bezkara gure dutxugu zemon, zuen aportazio ekonomikoen gabe, ezinezkoa izango baizen, karrera hau horrela zekatzeko. Egun hau aukeratu dugu, bai raliaren aurkezpen egiteko, eta bai eskualdean mugitzen dabilen, berri baten berri emoteko ere. Urdaibai Motoresport Kirol elkartea. Elkarte hau motor mundua gustoko dugun pertsonek osatzen dugu. Zergaitzik sortu dugun, ze azken urtietan gure eskualdien automobilismo lasterketen beheraka bat egon dela konturatu gara. Eta karentze horreri aurre egiteko batu garen talde gara. Gure helburu nagusi ze inguruko motorzaleak batu eta guztien artean hainbeste maite dugun kirol hau aurrera ateratzea. Momentuz uste dugu bide honetikoa zela, ze ilepari batien soilik, 15 pilotu eta beste horrenbesteko pilotu batu dira gure elkarte honetan, eta baita 50 kilotik ora ere. Hauei ere eskerrak emon nahi dutxaguz, gutan euren konfiantza eta laguntasun osoa ipintzagatik. Eta talde sortu eta gero, gure lehenengo proiektuan murtetu ginen. Hasierak ez dizerrez izeten, baina guztien partetik jasotuako laguntzeri esker, Urdaibai rally antolatzera animatu ginen abenduaren hasieran. Hortik aurrera, lanean dugu, buru belarri, gauza guztiak ondolo dute itxi eta primerako karrera bat aurrera ateratzeko. Rally bat antolatzea erabaki genuen, jente piloa mugitzen duen ekitaldi baterako, bai partatzaien, asistentzien edota publikoen artean. Pentsatzen dugu eskualdeko negozioi diru sarrerak emateko aukera ona dela. Rally da ekitaldi bat barikoan apirian 12 hasiko dana. Eguerdian, musikako urretxindorra eskolan ikaslentzako egingo den rallyko kotxe baten aurkezpenarekin batera. Honekin, gure helburue txikizeneri, gure kirola erakustie eta hauretan ere interes eta pasioa sortzie txikitatik izango da. Horrez geroztik, arratsaldeko 5:00 egiaztapen administratibo eta teknikoak egingo dira musikaren ere, kurtzero auzoaren inguruan. Hauek amaiko orduko, kotxeak preparke batean batuko dira eta gaueko 8:00 irteera ekitaldi izugarri bat egingo dugu. Gernikako Adolfo Urioste kalean, nigi batek girotu. Ostean, Astrako parkinean batuko dira kotxe guztiak, parkitzien eta bertan igarozko dute gau. Zapatuan, apirian 13 izango da egun nagusia, non 6 errojupeko jokatuko dira, 2 tramos bereinetan. Lehenengo tramoari 3 pasada emango jakoz, goizien. Eguerdi zen, baskatzeko denbori euskita gero, talde guztien, bigarren tramoari beste 3 pasada emango dutxiez. Lasterketa 7 aldera bukatuko da, eta ondoren 8 aldeetan sari banaketa egingo da, Gernikako Merkuri iturrian.
Tramoak aukeratzerakoan, hauen irisgarritasuna kontuan hartzea gulki dugu helburu. Hainbat gune dauz, errekorrido guztizen, Gernikari buruko herritatik errezetua dizenak, eta uste dugu honek jende animatuko duela arraiz ikustera. Parteiden ikuspuntutik ikusgarriak izatea ere saiatu gara, eta lortu dugu ere. Adibidez, arratsaldeko tramoan, Euskadiko Rally txapelketako kurtsorik iztuenetarikoa izan daiteken hartuko dugu. Herrigoititik Gernikerantz bajatu eta Arribatzeko Etxibainarino eskumetan hartute Santa Lucia ausorantz. Beste alde batetik, Herrigoitziko Uria auzoan egingo den adokin tramoa beren gustuko izango dela uste dugu, bai parteide eta bai ikusleen batetik ere. Gainera, ralliaren bigarrunean, bi eguneak egongo dira Herrigoitiko udalaren eskutik Uria auzoan eta Saiomanteko txokoa baita irekita egongo da. Hemen ikusiko dutzuegu tramoen bideo bat. Espero dugu zuen gustoko izatea. Angelek egin gorrie, berak esplikiko oso apurbet, holako froga organizetide kongarratzize, bai Euskal Kirol Federazioa eta bai afizionatu lanentzako bai. Angelek mogotzen gorrie. Bueno, egunon, eskerrik asko konbidatzen honetan, eta leku honetan holako presentazio bat egiteko oso leku aproposa aukera zuten. Oso eskertzen du da, talde berri bat sortzie, eta gaztie daukoen ilusiturin, guretzako da posgarria. Ez da erresa, bat talde sortzie, eta ez da erresa sortut, zeitut, olako embajada bat ezartzie. Hasieran aspalditik hitziten egon ginen, eta, pixepetia gutxinoko proba bat egiteko asmo zegoen, baina atzeren guretzako posgarria izan da, desezitu izan da rally bat itie, eta, bakarriken hori, gure partetik aldan gana laguntzeko, eta hoxe, gure partetik berde zutena, izan bat, porque hau ez da erresa, eta honek lan asko ematen. Ez rally proba egunin, baizik urte guztiken gauza asko inberdiz olako proba bat horretaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai Euskadiko Automobilismo Federazioari, aipatzi ez dugu aipatu, baina euren laguntzari esker, bai Angelen eta bai batez be Inigo Agüesta jauna angurazien dauenak berak eginiko aportazioari esker, geu nogatuak izen da, beran laguntze gaitzik ez pasan izango, guretzako ezinezkoa izango zen rally hau eta froga hau aurrela ateratzi. Beraz, nik uste dut bai Angelen eta bai Inigo gure partetik etxalo bat merezira gina. Bitartien jarraitzuko dugu komentetan aurraiz gure karrerie, Urdaibai Rallia Euskadiko Rally txapelketako eta hien barnean zaitatzen diren kopetako puntuagarria izango dela, beste batzuen artean, Pirelli Kopa, Open Rally Estona Norte, Euskadi Nafarroa eta Riosan ospatuko dena, Berrondasi Kopa eta Euskadiko Junior txapelketa. Eta, hine gure eskuderiko txapeldun etxuzkaio egingo dauzko apurbete beran ikuspuntutik edo txapeldun baten ikuspuntutik apurbet tramoan balorazioa berzean ikusten duen edo esela portukoak adosu zen emon partaidieri rally bat eitzeko. Hasteko eskerrik asko etorzen danoi eta baitxe eskerrak eman Urdaibaiko kide danoi, ni aurretik beste eskuderisa batzuten egonaz eta komentatu doztien eskuderisa barrez izan bida dela eta ze asmo duki izan, baringo ditzen eskuderisa barrek
apuntetie, ze ez da Angelek esan den moduen, ez da oiku eta ez da hainbeste eskuderik urtetan, ez? Gauza oso raro da, zenik gure piloto eta ekipuen lekun epinitxe oso horretza da, etorri, korridu, sartu urtetan bada kritika eta ondo urtetan bada, normala da, ez? Eta ostera, organizazioen alderritxik, itxenaren landana, bai pilotuek eta bai publiku disfrutetako, nik ez dut, geuri betizkatoketak gule apoieti, ez? Hori gitxiko, apuntetan nintzen, junteuna eurona, nik egiz esan azkenien ez dut geuzondirik itxen, baina bintzete apoio hori egizena, ez? Eta tramoi buruz, urte askotan korre diguzun tramo egiez, baina buelta ezurka bat ez? Ingo di betiko zapixek, eta sartzen din zati barrezek izango die, normalien Euskal Herri mailan askotan sartzez dien tramo, ez? Organizadorien partetik batez, biherri izan daren leku egin, nik esan daren duen, leko baserrik ditan sartzen zarien eta entrenetako eta beti goten dira arazo gehitxaz, biriek estu edie, eta konflikto gehitxan horik ez, eta organizadorien zako bastante marra izaten da, ez? Alderantziz, bai pilotu entzako, ekipu entzako eta publiko entzako oso leko politxeri ikusteko, korretzeko eta espektakularrak izango dinek. Eta batez gamen Gernike albutik pasetan den tramue, Gerniken azten dena, gamen amentzen dena oso urbil pasetan ez, eta nik ez dut oso garrantzitsu dela azkeni guztitan nik ikustotena ez, afizio asko hau, baina afizio tramora jutetan afizioen nik ez dut asko hau dela ez, nik ez da diran sare soziala gaitxik eta telefono duguleko, ez, bene etxe beste puntan egon ikusi aldozuleko hori gaitxidan ez da izan, baina bidien bai bajatu da, publiko bai bajatu da, eta nik ez dut oso garrantzitzu dela, honeko intxenek hau zantamon, berton abetzen den tramu mogon, eta lurgorrin bertan barrixun alboti pasete gainen lekuen, bakarrik ez da ihungo karrera guztetak gozenak, behiz eta parkien dauen jentie uniekin eta bar, movimentu dagoenez, erretza da nago biltzeko, ez da zuli izen behar afizio nagoen eta oizko puntara arte jun tramu bat ikusten, zino, etxalun ez da batzuan nik ez dut batanantzeko torreko. Eskerrik asko txuse zeure berbengatik eta eskuderizeri lehenko momentutik egondotzezune laguntzi gaitzik. Eta eskerrik asko zueri danari bai etortzi arren, zeuen laguntzi gaitzik eta espero dugu, hemen hasiraia realizen peloti hueltaka, presentazioen batera, baino nino eskuderi partetik, bihar asko deko gurretik eta seguru danan artien karrera hon bat eitzi lortzen dugu. Eskerrik asko da hori eta apiriaren 12 itxiroten dut zuen karrera gurien. Eskerrik asko.